Formakuntza urtean zehar egin da, eta urtearen amaierara arte printzipioz programatuta dago, eta bueno, ba hori horrela erabakitzen bada batzordearen baitan eta sarean, bueno, ba hori proposatzen jarraituko dugu. Gero esan dozue baita ere, edo galdetu duzue zeintzuk diresen parte hartu daudien edabidek eta agentziek. Bueno, ez aipatu dut 24 izan direla, medioen aldetik ba Iruka, Kronika, Araialdea, Berria, Txintxarri, MBN, Aiurri, Elujar, Ohar Bidasoako Hitza, Biok Komunikazion, Kadena Ser, Irutzuloko Hitz, Grupo Correo Bizkaia, Diario Basko, Grupo Correo Gasteiz, Gasteizek parte hartu dute, eta gero agentziaren aldetik, ba, Trup, Kalomedia, Labox, Momix, Fideliza, Dida, Arista, Aurman, eta Think on Marketingek parte hartu dute. Orduan, bueno, gure asmoa esan bezala, ba, gero eta edabide eta agentzia gehiago parte hartzea da, eta uste dugulako benetako eraldaketa lortuko dugula, ba, edabidetan eta publizitatean dauden profesional horiek ba, formakuntza hau barneratzen dutenean, eta egunero egiten duten lan horretan, ez dakit praktikan jartzen dutenean, ez?